Kaixo, ikastolako komunitatea osatzen dugun guztioi. Tantaz tanta osatzen da elkartasuna. Bakoitza jartzen du bere alea, tanta horregatik. Ikastolok badakigu, ongi ere, zer den elkartasuna. Proiektu horren euskarrietako bat da, besteak beste, tanta ekimena. Baina, zer da tanta? Tanta Euskal Herriko hezkuntza proiektuaren aldeko elkartasun adierazpena da. Herritarrek Euskal Herriko ikastolen proiektua babesteko ekarpenak egiten dituzte. Tanta 5 euroko elkartasun txartel batzuk dira eta erosleek trukean 60.000 euroko zozketa batean parte hartuko dute. Nork bultzatzen du? Tanta ekimenaren sustatzaileak Euskal Herriko ikastolak dira. Elkartasunean, auzolanean eta elkarlanean oinarritutako sarea handuz, lurraldeetako ikastolen urteroko post-jaien testu inguruan aurrera eramaten da. Noiz egingo da zozketa? 60.000 euroko sari honen zozketa 2025ko ekainaren 20an egingo da notari aurrean. Bi zenbaki hautatuko dira, irabazlea eta ordezkoa. Zozketaren emaitza ikastoletako jaietako webguneetan eta ikastolen elkartearenean jakinaraziko da. Zer eskatzen dizuegu? Tanta ekimenak bi xede ditu, ekonomikoa eta soziala. Helburu soziala lortzeko, tanta erosiz jendeari bere atxikimendua eskatzen diogu. Horregatik, tanta zuen inguruan saltzeko laguntza eskatzen dugu. Elgoibar ikastolako kontseilu errektoreak garrantzitsua ikusi du laguntza hau eskaintzea. Horretarako, familia eta langile bakoitzari 10 zozketa txartel banatuko zaizkio 5 euroko prezioa dutenak. Zozketa txartelak herri komunitatean saltzeko konpromesua eskatu nahi dizuegu, ekimen hau gure inguruan ahalik eta gehien zabaltzeko. Kobrantza kontu korrontetik egingo da, martxoko zenbatekoarekin batera. Mila esker zuen laguntzagatik.